Ahora voy. Momentu honetan pres gaudela komenioak negoziatzeko eta gure ustez negoziazio kolektiboa ez da amaitzen urrengo astelenean. Posiblea da akordio lortzea komenioak aurrera alderatzeko eta han ibiliko gana bai negoziazioan bidez, bai mobilizazioan bidez. Hori da gure proposamena, esan nahi diegu patronalei hartzen ari diren bidea oso bide arriskutsua da enpresentzat eta gure ustez momentu honetan behar duguna da akordio bat gure konbenioa aurrera ateratzeko. Dei egiten dugu patronalari, hitzarmenen alde, behingo, urratxo eman esan, badakirelako hitzarmena patronalari zuritzea, bakar-bakarri gutxu batzuei honek terbizta. Bakar-bakarrikan, resultado konta batzu, emaitza, etekin ekonomiko batzu, ateratzeko, enpresa batzuek, balio duela. Kontra, hitzarmenik gabe, hitzarmenik gabe, hitzarmenik gabe, katastaren bidea, hitzarmenik gabe, soldatak erasotzeko, alde bakarrez normalizak alazteko, erabakik gabeatzea, altetu egingo du, ez bakarrik langilei, baizizketa baita, euskal, ekonomiak ere, badakigulako langilea pobretzea ez da nahizten bidea, badakigulako barne kompetentzia altetzea ez da nahizten bidea, eta badakigulako krisimetatik anaterako bagara, akordi bat behar dituzta, akordi osonu bat behar dituzta, eta horretarako sugi guztia lapurtu egingo dira, saspian, berberak egotzen bada, hainbeste lan, hainbeste urte, postarro dituen itzazen hauek, lehizitzea. A partir del 7 de julio, la incertidumbre que se va a producir y la fuerte judicialización que va a haber y la fuerte conflictividad, yo creo que les tiene que hacer un llamamiento a la cordura y no ser cortoplacistas, sino mirar a medio y largo plazo. Porque yo creo que la situación de crisis no va a permanecer siempre y yo creo que entre todos luego seremos capaces de recuperar las condiciones si mantenemos el convenio colectivo.